Mota hontako ekuazioa ditugunean, da guretzako lehenengo mailako ekuaziorik zailena. Zergatik pauso guztiak ditugulako. Orduan, hau luze joango zaigu, lase egin behar ditugu pausoak. Parentesek kendu behar ditugu, eta lehenengo gauza. Zer du parentesek aurrean ken? Orduan, ikurrak aldatu inbarko ditugu. Isa, zati bi, orduan, honek du gehi, beraz jarri bat da ken, honek du ken, jarri bat da gehi. Berdin. Parentesek zer du aurrean bider, orduan, egin behar duguna da, hiru. Honekin bidertu, eta hiru, honekin bidertu. Guazen egitea. Nola bidertzen da? Honek du azpian bat. Gogoratu zet, ez da horrein bat da. Goikoarekin. Hiru bider isa. Hiru isa. Zati. Bat bider bi. Horran, aurreko egina dago. Horren, bigarrena. Hiru bider bi, sei. Ez dugu jarriko bat. Horrein dik, Eta hemen dugu, ken, isa, ken bi, zati bi. Lehen pausu eman dugu. Horrein, bigarrena. Zeran, ja, parentesirik ez dago. Izendatzaileak. MKT aurkitu behar dugu. Bueno, hemen dago bi, honek du bat, bi, honek du bat, eta honek bi. Bueno, argi dago zeden MKT ez da? Bi. Ez dago besteik, bat eta bi, multiplo komun txikiena, da bi, eta kentzen hasi aurretik izendatzailea gogoratu behar dugu gauza batetaz. Kontuz honekin. Izendatzaile honek goian bi zebaki ditu, bi gai. Isa eta ken bi. Nola bi dituen, eta horrean ken dagoen zer egin behar dugu, ikur hau aldatu egin beharko dugu. Erne, hau aldatu behar izaten dugu. Ken dagoelako. Hemen parentesi bat dago, minus, horran ikurrak aldatu behar dira. Horran, hori ez eguaztu behar inola zide. Horran, hasiko gara. Bi, zati bi, bat. Bidar isa. Bat, horran, bi zati bat, bi. Bidar bi isa, ken lau isa. Bi zati bat, bi, hau bikin bidartu behar dugu. Lau da berriro, berdin. Bi zati bi, bat, horran hau ez da ikutzen. Bi zati bat, bi, horran hau bai, bidar bi. Ken, bi zati bi bat, goikoak bidar bat egin behar dira. Bidar bat eta bidar bat, baina ikurra aldatuta. Kontuz horrekin. Jarretu ezagu. Berego bi pauso zaila hauek eman ondoren, urrengoa dira antzekoak simplifikatu egin behar ditugu, eta gero eramango ditugu ezker eskubi. Orduan, dugu, bai isa eta bai kelau isa, ezkerrean. Eta eskubian antzekoak ditugu hiru isa eta ken isa. Eta gero amabi eta gehi bi. Ogozen egitea banan. Isa, ken lau isa, da bat isa, ken lau isa, minus hiru isa, gehi lau, berdin. Asko gehi isarekin, hiru isa, ken bat isa, bi isa, eta amabi, gehi bi, amalau. Isa dituzten gaiak ezkerretara emango ditugu. Goazen batean, bi hau ezkerretara. Hau, kopiatzen dut ikur aldatu gabe, baina honi, bai, kentzen pasatzen dugulako. Berdin. Eta hemen ditugu, 14 lehenengo, ikur aldatu gabe, eta honi, bai, eskubira pasatzen delako. Marau pasatzen dugu. Kelau. Bueno, minus hiru, ke bi, batu egin behar dira, biak minus dialako, minus bost. Isa. Berdin, tamalau, kelau, amar. Horain, zer egiten minus bost? Bidertzen. Hemen jartzen duen bezala. Zatitzen pasa. Horan, isa izango da, amar zati, ikurra aldatu gabe. Pasatzen da, zatitzen. Minus bost. Amar zati minus bost, plus zati minus bi. Horain, konprobatu inbarko dugu. Minus bi den edez. Kentzen dugu hau. Gogoratu zaitez minus bi delako jarri behar dugu beti parentesia.
leku askotan. Horren, honi ez dugu jarriko, ze lehenengoa da, minus bi zati bi, ken. Bi bider, zer minus bi, parentesi artean, minus delako, ken bi. Hemen asko daude. Berdin, hiru bider, parentesia behar du, hemen adibidez, nabain badugu ez dugu jartzen. Ze, nabaitzen da, hemen, parentesia dagoela. Baina, bueno, bazpere, jarreteke, nahi bada, Ikusten zuten, ez du ezer oztopatzen. Gehi bi, ken, hemen jarriko dugu, minus bi, ken bi, zati bi. Zer hasi behar dugu nundik? Hasi behar dugu parentesiak egiten, ez da? Dugu parentesi hau, eta ego genuke baitere, hemen goiko hau. Hemen goian, bi hauek ere, eraiketa indako dugu, Hemen ere bai, jarriko dugu, hori ere bai. Eta askoz txukurago gaitu zego. Bueno, hau simplifikatu ezakegu? Bai, ez da? Minus bi zati bi, minus bat. Horan, ja, egiten dugu hori, ken jartzen dut, ea barratzen bat atatzen zeten. Bi bider minus bi, da, minus lau. Ken bi, minus sei. Hau da, minus sei, beraz, parentesi bat behar du, minus sei jarri behar diet. Berdin. Hiru bider. Lehenengo ziten da, zatiketa bat ingo dugu, ez da? Minus bi zati bi dezakegu. Minus bi zati bi, minus bat. Minus bat, gehi bi, plus bat. Ez du parentesia dira. Ken. Minus bi, eta minus bi, zer bada? Minus lau. Eta behan, bi. Orduan, urreko pausa zer da? Bueno, guazen pixkat txukun jartzea. Hemen, ke minus dugu, horra jarriko dugu plus, berdin, hau egingo dugu, hiru bider bat, eta gero simplifikatuko dugu. Hiru bider bat zer bada? Hiru. Eta hemen, dugu, ke minus, jarri dezakegu plus. Lau zati bi, bi. Minus bat gehi sei, plusak irabazten du, bost. Eta hiru gehi bi, bost. Eta egiaztatu dugu, isa minus bi denean, ezkerreko atala eta eskuriko atala berdin atatzen dela. Eta soluzio bakarra hau da.